Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur gai interesgarri batean murgilduko gara, eta ez da izango metaforikoki. Igeri egiteaz hitz egingo dugu. Dibertigarria, osasuntsua eta batez ere merkea. Galdera bat, azken hilabeteetan zenbat aldiz igeri egin duzu? Igeri egitea ez da soilik kirola egitea, baizik eta gure bizitzan behar dugun trebezia eta gaitasuna izatea. Zergatik da hain ona igeri egitea? Ikus dezagun. Alde batetik estresa gutxitzen du. Uretan sartzeak energia eta lasaitasuna ematen dizu. Beste aldetik kirol oso potentea da, bihar guztiak lantzen eta gogortzen dituzulako. Gainera, lagunak egiteko aukera izan daiteke eta gure zaletasuna partekatzeko. Eta faktore oso garrantzitsua merkea izaten da. Joan gaitezke udaleko igerilekuetara, edota lakuetara, hondartzara, ez da euro bat ere gastatu barik. Adibidez, lagun batek erretzeari utzi zion. Kirola egitea probatu nahi zuen eta hasi zen. Lehenengo egunetan nekatzen zen, asko kostatzen zitzaion, baina asteak pasa hala, gero eta arnaz handiagoa hartu ahal zuen eta bere indarra asko handitu zen. Orain astebururo igerilekura joaten da. Nire lagunak lortu badu, geuk ere. Pertsona guztiontzat aproposa da. Gainera, egoera txar batean geure burua salbatu aldugu. Izan daiteke igerilekuan, itsasoan. Horregatik, igeri egiten jakitea oso garrantzitsua da. Eta galdetzen dizut, zuri igeri egitea gustatzen zaizu? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta laster arte!